Esan egia. Zuk ere irakurtzen dituzu albisteak eta txostenak gauza asko ondo ulertu gabe. Badakigu argazki kamera digitalak zer diren. Badakigu elkarrizketa digital bat zer den, baina humanitate digitalak esaten badizut? Humanitateak gizakion arteko harremanak aztertzen dituzten zientzien multzoa dira. Filosofia, zientzia politikoak, soziologia... Eta humanitate digitalak ez dabiltza zaurruti. Izenaren atzean dagoena, esparru akademiko zabala da kasu honetan ere. Ruper Ordorika parafraseatuz, teknologia digitalak eta gizarte zientziak gurutzatzen diren lekua izendatzeko erabiltzen da kontzeptua. Gurutzaketa hori bi norabidetan gertatzen da. Alde batetik, teknologia digital berriek ikerketak egiteko aukera berriak zabaltzen dituzte. Garaibateko testuak, datuak edo artelanak digitalizatu ahal izan dira azken urteetan. Horri esker, lehen baino askoz errezagoa da hori guztia aztertzea. Lehen, ezinezkoak ziren ikerketa bideak zabaldu ditu. Digitalizazio horretaz duratzen diren ikerketak eta proiektuak humanitate digitalen esparrukoak dira. Eta bestalde, humanitateek gizakion jokabideak, harremanak, sorkuntza eta praktika kulturalak aztertzen dituzten moduan, humanitate digitalek esparru digitalean ditugun jokabideak aztertzen dituzte. Nola harremantzen garen teknologiekin edo tresnen zein erabilera egiten dugun, edo teknologia horiek zein ondorio eragiten dituzten gugan. Beraz, bai! Filosofiatik, soziologiatik, antropologiatik edo gizakoetatik gure praktika digitalei begira jartzen diren ikerketa lanek ere humanitate digitalen alorra osatzen dute. Baina garai aldakorrak dira bizi ditugunak eta digitalitzak biltzen duena ez da berdina orain edo duela 10 urte. Hemendik bostera ere oso desberdina izango da. Horregatik, humanitate digitalena bizirik dagoen kontzeptua da. Bizirik eta aldaketa konstantean. Adibide bat, ea. Smartphoneen erabilera masiboa urte gutxian garatu zen. Horrek, ezin konta ala datu berri jarri zituen ikerlarien eskura. Eta aldi berean, asko aldatu zuen gizakiok gure artean harremantzeko dugun modua. Kolpetik, milaka ikerketa lerro berri zabaldu ziren oso tarte laburrean. Eta asko, pentsaezinak zirenak urte batzuk lehenago. Are gehiago. Tresna edo aplikazio mota berri bakoitzarekin aztertzeko modukoa izan daiteken fenomeno berriak azaleratzen dira. Bizirik eta aldaketa konstantean dagoen alorra da beraz humanitate digitalena. Baina horrek baditu bere alde honak. Garapen teknologikoen eta fenomeno sozialen erritmoa jarraitu beharrak metodoak etengabe berrasmatu eta birpentsatzera daramatza ikerlariak. Datuak digitalizatzea aipatu dut. Jokabide digitalak aztertzea ere bai. Eta egia da, datuak lehengai garrantzitsua bilakatu dira. Big data, algoritmoak, adimen artifiziala, hori guztia datuek elikatzen dute. Baina badago humanitate digitalen beste egiteko bat, horiek bezain garrantzitsua dena. Teknologia digitalen atzean dauden erabaki politiko eta etikoak auzitan jartzea. Zein datu dira aztertu behar direnak? Nola eta zein helbururekin? Zer ikertzea da zilegi eta zer ez? Nork aztertu ditzake? Meloi potoloa dago hor. Baina ireki beharrekoa, esan egia, orain badakizu humanitate digitalak zer diren. Eta gainera, uste zenuena baino interesgarriagoa iruditu zaizu. Hurren arte.